GKS-tik mobilizazioak deitu ditugu urtarrilaren 25erako, bai Bilbon eta Iruñean, fasismoa eta gerraren aurka gazte langileok lehen lerrora lemapean. Ikusten duguna da, azken aldian, oldarraldi erreakzionario baten testigu garela, zeinak ardatz dituen, bai fasismoa eta baita gerra ere. Zentzu honetan, ikuste dugu diskurtso eta praktika fasistek aurrea hartzen dutela eta zabalpen handia dutela gazteongan adibidez, ez? Sare sozialen bitartez, batik bat. Eta zentzu honetan, eta fasismoari dagokionez, uste dugu bi ardatz nagusi hartzen dituela, ez? Diskurtso arrazistarena eta misoginoarena, batik bat. Zentzu honetan, kontziente gara ez, gerra hotsak entzuten direla, geroz eta ozenago, eta ikusten dugula oligarkia atlantista gerra baterako prestatzen ari dela, ez? Izan ere, krisi kapitalista momentu baten, geroz eta zailtasun handiagoa dituzte ordena soziala eta euren estatusa mantentzeko eta gerra ziklo baten sartzeko prestatzen ari dira. Eta zentzu honetan, ikusten dugu NATOren eskutik batik bat Europaren militarizazio bat burutzen ari dela eta zentzu berean propaganda beliko masibo bat zuzentzen dutela, ez? Bai komunikabide ofizialen bitartez, baina baita sare sozialen bitartez ere, ez? Izua zabaltzeko eta jendartea prestatzeko gerra baterako. Zentzu honetan, azpimarratu nahiko genukena da, gerrarako agenda honen bitartez, ez? Inposatua izaten ari dena, edo honen eskutik austeridade politika gogorrak datozela, ez? Zeinek langile klasea gogorki kolpatuko duten. Gure eskubide ekonomiko, politiko zein zibilak urratuaz. Zentzu honetan, inflazioaren, biraketa autoritarioaren, bizi baldintzen garestitzearen eta barren testigu izango gara, ez? Eta zentzu berean, ez, azpimarratzekoa da, zuzentzen dizkiguten mezuen artean, ez, gerrarako prestakuntza honetan, zuzendutan nahi duten mezua, ez, langile klaseari oro har eta gazte langiloi ere, bada gerra baterako prestatu behar garela, jakinda kapitalisten arteko gerra honetan langile klaseak ez duela ezer jokatzen eta ez dituztela gure interesak ordezkatzen. Halere nahi dute, ez, langile klaseak gorpuak jarditzan oligarkiaren intereserako gerra batean. Eta zentzu honetan, ez, biraketa autoritario hau inposatu nahi den honetan, fasismoak berebiziko papera jokatzen du, ez? Izan ere jokozelaia prestatzen du bataila kultural baten bitartez, gure miseriaren jopuntuan jarrita eta arduradun bihurtuta langile klaseko sektore zaurgarrienak, ez? Izan etorkinak, izan emakume langileak, odena delako, ez? Gaur-gaurkoz datorkigun miseriari erreparatuta, honen arduradunak langile klaseko sektore zaurgarrianak izanik, hau da, kapitalismoaren biktima diren hoietan kokatuta, eta hoiekiko gorroto diskurtso batzuk zabalduta eta gogorki erasotuta, ez? Honen aurrean GKS-tik konpromezu osoa adierazten dugu bai kale mailan, bai eta sare sozialetan zabaltzen ari diren diskurtso eta praktika fasistei aurre egiteko, eta langile klasearen interesak lehen lerroan eta zentroan jarriko dituen antolakuntza iraultzaile bati bide emateko, zeinaren parte izango diren langile klaseko sektore guztiak. Zentzu honetan eta testigu garenean, ez, testuinguru batena zeinetan oldarraldi erreakzionarioa gailentzen ari den, demostratu nahi dugu, ez, mobilizazio hauen bitartez, bai Bilbon eta baita Iruñan ere, milaka gazte garela, tendentzia orokortu honen aurrean, dena fasismoa eta erreakzioa ez dela demostratzeko, eta honen aurrean borroka egingo duten hainbat eta hainbat gazte batzeko gai garela demostratzeko. Horregatik, dei egiten dugu mobilizatu gaitezen urriaren 25ean Bilbon eta Iruñan.